eta patiko kasu abiatzen da sakatzerako. Eta dirritik eskoi, eskoi hartzena eta lentartea. Laster gauzak aldateko dira. Eta zupotean, ezker sakatzen du, luzen nontxa. Ezker sakatzen du. Eta nontxa dukateko du, eta eskoin. Zara da, bai, abintu. Eta gara dukatzen dutak, jarri dut eta rintza. Erektu izan dut. Eta gara dukatzen dut ezak. Zena eta. Thank you.
Thank you.
Pourquoi qu'elle est Je suis là. Ouais,
que esta jornada se encuentra en el tema de la sala. Espera, hola, con diferencia bien arte. Ah, pero hoy no tengo Thank you.
de votre de Thank you.